Bideratziak eta hogeita, bi, Parlamentoaren hitzaren temploa bada, gure estudioa, elearen basel bihurtuko dugu jarraian, gurean baitira da, parlamentarien solas aldiko, kideak lagunak legealdiko, azken saioan joan den asteko orkezpenia bera eginen dizut bilduko bakartxo ruiz duela laurte iritsi zinen gure solasaldi eta e, politikari asiberri eta salu, salo moduan eta dagoeneko animalia politiko biurturik ikusten zaitu Egunon. E, e egunon. E, e, ez dakit aurrekoan erantzun izuna animalia, piztia... E, esatea. E, e, e... e bueno, e, bigarren orkezpenean ez dugu muretik eginen, izan ere gauza serioa galdetu beharko diogu, Aralarko, Xabi, Xabi Lasari azken e, orduotako lerroburuetako bat Txentxo Jimenezek e, alderdi utzi duela eta galdetu beharko dizute ba, nola da beste hori. Bueno, niretzat eta maila personalean albiste tristea da, baina nik pues, e, ezagutzen dut Txentxo Aspalditik. Biok berriozarko alzarete. Bai, eta izan dugu harreman politiko eta personala aspalditik eta mantenduko dugu dudari gabe. Eta momentu honetan, pues, zer erran, bera librea da, konstientea da egiten duenaz, e, nire begirune osoa berari, eta besterik ez, eta espero dugu etorkizunean, bueno, pues, proiektu politiko e, urbiletan egongo garela. Aitzongi, e, Manu Aierdi, berreskuratuko dugu bakartxoren aurkezpenaren estiloa duela, lau urte iritsi zinen gurera, politikari, hasi berri eta salo moduan, eta daueneko <laughs> erreferentziazko parlamentarietako bat zara, bereziki ekonomia kontuetan. Jesus, itzi gabe gelitzen eis, itzi gabe, zaki zer esan. esan. bueno, Para, zai, bono, zaiatu gara eta zaiatu gara. Zai, bueno. Ederki, e, dizu Zeolaza, egin dizut joan den aztekoa, da, <laughs> <laughs> bueno, berdinstein, berdinstein. La atas, azuri, <laughs> ya, no sé. Berdin zain. Beste igorrelako harrera egitea, da zuri. Nola demontre egin duzu, legaldi batean pasatzeko, Kanariar guarteetatik, E, eh, Iruñeko neguzar, zu da berri baizik eta neguzar honetara, zerbait tokara, Gainera, minutu. negu gorri honetara, esan ditzun telefonos gainera, hau da nere penitentzia, bi negu gorri izan ditugu ja, nik kanaria esetik eh, eh, nentorrela, ez? Eh? Bueno, Eguraldi mm. kontuetan de dena dena ardurarik ez duzu, ez? Eh? Ez, ez, e, irakurri genion, Joserra senarri, berriari, berrian barkatu, eh, barzinaren salaketa denaren errua oposizioa. Hori esan nada, euraldi euraldi ba, barzinaren aburuz berroda bai. O sea, Na, baliteke, baliteke. baliteke. Aliteke, aliteke. Bueno, gure asmoa gaurko solasaldia legealdiaren azterketa analisia eta laburpena egitea, ez da erraza izanen gauza mordoa gertatu baita, hola, errenka da koalizio gobernua martxoka da zentsura mozioa murrizketa kaneko dietak idoian ibezen hauzia, osasunbidearen edo osasunbideko arazoak, osasunaren arazoak, Volkswageneko bezaren polemika konstituzionalaren ebazpena, bueno, tira zait horiek eguziak aztartzera iritsiko garen baina ale ginduko gara, horretarako zuen laguntza eskatuko dizuet eta galde hmm, ginen dizuet, normalean baino labur aritzea zera bakoitzean. Beraz, asteko beroketarik eta moduan edo sintesirako e, eh, ariketa moduan oso labur titularretan bakartxo zer izan da zuretzako legealdiko gauzarik okerrena eta zein oberena. Okerrena salantzari gabe UPNek eta Barzinak erakutsi duten eh ez dakit, eh, alako alegin berezia eh, Nafar gobernua m, baldintza huetan eh, mantentzeko, eta salantzari gabe alderdi sozialistaren eh, ardura gabekeria. Uh -huh. Eta onena? Onena oposiziotik eta parlamentutik eh, hainbat taldek eh, egin dugun lana eta elkarlana. lana. Uh -huh. Xavi, Bueno, pues dudari gabe eh, Nafarroko gobernuak egin duen kudeaketa. Nik uste dut arlo ia gehienetan, baina batez ere arlo sozialean, osasongintzan, eskuntzan, eta arlo ekonomikoan ere naizaiek meritu bezala. Aipatu nik uste dut akatzikara garri larriak izan dituztela. Beraz, eh, suspensua dudarik gabe horretarako. Oberena, Pues nik uste dut batzuek naiz eta e, erran hau e, e, debaldeko legialdia izan dela, nik uste dut oso sakona eta importantea izan dela, eta legialdia hau izan da e, maiatzetik aurrera etorriko den etorkizun berri baten e, labea bai kortasuna, beraz, haute eskonde manu, zuk zerri oso? Ba, niretzako kerrena izan da legislatura, legealdia, bu, bukatzea, ez ni ustez gobernua buskatu zanean, UPN eta pesenaren gobernua buskatu zanean, hau bukatu behar zala, ez? Ez da bukatu eta niretzako hori ekarri dun giroa eta tensioia eta irudia, gizarte horrean izan da txarrena. Eta honena ba, bakartxo esan duna, ez, pixkat, nola, bueno, giro horretan eta esenario horretan, ezin genuen mugitu, ba, saiatu gara honena egiten, ez, eta irudia baita ni, ni uste, eta aldortatik irudi nahiko txukuna erakutsi dugula, ez. Joseba? Eh, Men hemen nafarroan ez dugu izan eh, gurtelik, baina bai eh, ustelkeri kutsua ere, ba, hor egon da, ez, eh, eh, bueno, ustelkerietan eh, egon edo lan egin duten, eh, edo, bai lan egin dutenek ba agerian e, atera dira, ez? Eta honena, nikuztu dut, e, ba azken finean, e, naiz eta upen eta batez ere PSNren papera horrelakoa izan, ba lege batzuk lege interesgarri eta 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 garrantzitsu batzuk eh, aurrera mandira, ez? hor horiek izenak dituzte, ez? Adibidez, memoria historikoaren legea, violentzia poliziararen legea, euskararen legea, etxe kaleratzen legea, oinarrizko errentaren legea, Zer, nik uste dut hor ba, len, lan, lan eta serioa dela beste, inuen, <coughs> <gülüyor> <gülüyor> ez? Beste erronda azkar bat egin nahi nuen autobomboarekin. Eta bai, bai, ja está, bai, ja gitu, zuri ahi, ja gitu. Horreatu <laughs> zara, horreatu zara. Bai, autobombo pixka bat, edo beste modu formalago batean galdetuta, zuen ekimen, pertsonalen, edo zuen indar politikoen ekimenen artean, aurrera tera artean, zerekin zaudete bereziki arro, manu? Bueno, ba, Euskararen legea nola ez, renta basikoaren abaitaren usteet oso importante izan dela, Joseba esan du baita ere ez, e, biktimaren legea ni uste baita ere denon artian, eta guk naiz eta ez ni usteet bai osasuna eta bai reforma fiskalen egin genuen saiaketak ni usteet ez da bai da e, sakona e, lortu genula irekitzea eta aldeortatik baita ere gustora geratu ginen ez. Xavi? Mm -hmm. Hombre, nik uste dut hor lege asko e, importanteak onartu dira, zoritzarrez lege horietako batzuk bertan bera utzi du hauzitegi konstituzionalak, eta ez diku kaso handirik egin, eta gero asmo edo e, iniziatiba asko burutu ditugu, naiz eta azkenean e, bueno, pues ez gain ditu e, gehiengoaren froga. Nik aipatuko nuke ze aleginak egin ditugun, e, eh, adibidez, oinarrizko errentaren legea eh, lehenengo urtean aldatu zigutena mm, zuzentzeko. Azk, eh, azkenean, zuzenketa batzuk lortu dira, orain duguna, haiek egin duten txandrioa bine osko zobea da, baina hala ere, hobetzeko haukadu. E, eh, nik aipatuko nuke, bereziki intensua iduritu zitzaidan, hogeita maseiko biktimen legia onartu zenean, eh, plenoa, hor eh, familiar guztiekin, eta oso unkigarri izan zen iretzako, e, gero uste dut alde ekonomikoan ere bueno, proposatu dira neurri oso importante batzuk, adibidez eh, patrimonioaren zerga onartu zenean bere lenbiziko bere lenbiziko aprobazioan oso ona izan zen, gero e, eh, zoritxarrez, azken urte honetan berriz ere aldatu da okerrerako horiek aipatuko nituzki Aitzongi, sintesia, aipatuko dut berriz, eh? Bola, mesede moduan eskatze dizu, bakit ez dela erraza. Bakartxo, Bueno, ipatu dira, batzuk, ez da, e, ekimena, e, talde batzuenak e, izan edo, edo beste batzuenak e, nik uste dute denok e, egin ditugula ekarpenak, ez da. Nik e, niri tokatzen zaidan ba, nik osasungintzan ere, ba, egin dugun lan azpimarratuko nuke, horre, bai Madrildik eta bai Nafar gobernutik etorri diren hainbat murrizketa eta eta eskubide galeraren aurrean hartu ditugun neurriak, adibidez, orain e, Alderdi Popularrak atzera mm, neurri praktikoengatik besterik ez, ez, ez giza eskubidetan oinarrituta edo ez ideologikoa den e, atzera pausu bate eman nahi duelako, baina e, osasungintza universalaren e, legea e, Nafarro izan da aitzindaria estatu estatu guztian hori bermatzeko eta eta horien ikusten dut e, izugarrizko lorpena izan dela eta baita ere pos adibez kopagoaren ezarpenari ez e, bueno aurre egiteko neurriak eta gero aipatu dira batzuk, ez. nik adibidez azkenekoa biktima e, poliziak edo euskomuturriko taldeek aipatutako e, <coughs> barkatu eragindako biktimen, e, biktimen legearen e, kasuan, legea bera egiteko prozesua, izkerda eskerrak egin dako proposamenaren aritik, eta nik horrez bakarri legea bera, baizik eta horren baitan e, egin egin izan ditugun e, lanzaioak. nikorri nik hmm. horri ematen diote baitare balioa, eta horretaz gain, e, bueno, ba nik uste, alegin berezia egin dela legintzaldi honetan, eta egoerak ala eskatu duelako baitare, kolektiboi, gizarte eragilei, herritarrei parlamentuko ateak irekitzeko. Mm -hmm. Eta horre ez dakit gero aterako dira estadistikak eta zenbakia, baina nik uste dute lanzaioak, egindako lanzaioak bata e, bat atzetik, nik uste dut horrek ere, e, nola baita, ain, urrun dauden, askotan hain urrun ematen duten bimundu hoiek e, er, pizka bat hurbildu Eta behar pizka bat bazen parlamentu horretan ateak zertxo zabaltzeko. Bueno, e, legealdiaren aztarketa kronologikoarekin edo kontakizun kronologikoarekin hasiko gara. E, Astapenetan UPSN eko gobernu bat, koalizio gobernu bat irain e, iraun zuena Alako batean foru zeingoko motozale batek barzinaren kaleratzea gindu elarazizion arte Roberto Jimenezi. Xabi, zer de Montre gertatu zen hor? Ze irakurketa egiten duzu, ja denborak ematen duen perspektibarekin? Hombre, nik dut e, eh, hor egon zirela bi faktore. Alde batetik egoera ekonomikoa larria zen eta haiek egin zuten planteamentuaren arabera bueno, eh, pues kosto politikoa oso handia zen. Eta momentu konkretu batean ikuste dut PSNek e, koalizio horretan okerren ateratzen zenak... ba, ez, zuela, ez zuela mantendu seguraski kompromisoren baten, eta e, bueno, azkenean e, egoera tensiunatu egin zen franko. Eta hori izan zen faktore bat, e, nik diot e, koalizio hori apurtzeko baina bestea dudari gabe da e, eh, gobernu horretan zeuden bi protagonista nagusien izaera arro berezia. Hmm? Zeren, bi oiar Faktore personal, oso, personal, eh? Faktore eh? personala nik uste dut araua pertsonala ezagutzea Hori da, da bai, bai, bai Jolanda dut. Barzina Bai Roberto Jimenez eh, Psikologikoki eta Eta sozialki persona Bereziak dira benetan mm? Eta orduan nik uste dut Bien arteko eh, Elkarbizitza politikoa oso zaila egin zitzaiela Nik uste dut motoaren azuk aipatuzuna e, eh, dela egia baino, baina izan e, oso polita da. <laughs> izan izan Eta inork ez du estu, eraba bezurtatu. <laughs> está ofrogatu la izan zenik. Bueno, baina kontrol bueno, hori ere ez. Baina bueno, nik bi, bi factorio aipatuko nik vale, uste. Eh, gero martxoka etorriko zen. Manu, martxoka eh, da. ja, mar ez ya está ere, ezta? PSN que aurkeztuko zuen ala ez zentsura mozioa. Egeari hor amaituko, bai, bai. Eh, bueno, hor sí, ba, mugimenduriak guztiak eh vai, vai. eh Obarcinasa va o el PSM la hecho. Bueno, eh, eh, da hori, baina bueno, diot peseneren jarrera honetan guztian, ez talako batean koalizio gobernatik botatzen baina mantentzen du, imintzioak egite ditu, ditu, ez ditu egiten, azkenan amaiera arte iraun. Bai, ni bete esaten dut psn problema xinesgarritasuna dela, ez? Eta sinesgarritasuna oso azkar galdu egiten da eta errecuperatzeko ba ez da hori, ez politikan, ez bizitzan osoan, ez. Mm -hmm. Eta pesen ez da izan bakarrik erabaki bat, izan dira 3 edo 4 importanteak azken urte hauetan, ez? Orduan ba hori, bere problema eta ni uste beraiek badakitela sinesgarritasuna dela. Ta mm -hmm. imaginatzen dut nahi baldin badute, ba bere evoluzioa aldatu, ba horretan egin behar dutela lana ikusiko dugu. Zela nahi egiten dute hemendik aurrera eta ikusiko dugu, baina hori mm, derrigorrez denbora behar du. Denbora behar du. Osea, hori ez dute errekuperatuko hemendik maiatza 24 bat. Ez ez. E, ez Hemendik aurrera agian datorren la urtetan, bueno, bere, bere lana izan behar da, eta izu, e, etorkizuna izango dugu, ez? Errekuperatzen duten, eduz. ez? Uh -huh. Bakartxo, zuek zentsura mozioa aurkeztu zenuten, baina etzen aurrera tira. Eta lotura badu, pesen jarrerarekin biztan da. Hori ze, eh? E, erabata doz nago, manuk esan duen arekin. E, bueno, ez da bakarrik e, garri bateko abuztuka da hori, ezta Baizik eta legintzalde honetan bertan, hainbatetan eta hainbatetan ikusi dugu, e, pesen e, jarrera aldaketa eta guke aurkeztu genuen zentsura mozioak ez zuen planteatzen e, gobernu aldaketa soil bat, baizik eta uteskundeak deitzeko helburua zeukan zentsura mozioa zen gobernua hautsi zenetik aurrera, ba, garbi zegoen, ez e, nolako, nolako panorama gelditzen zen, eta, eta momentu batean, e, eta kaletan, e, mobilizazioa ez dugu aipatu orain arte, baina hori ere oso importantea, oso faktor importantea, izan da presio sozial hori oso importantea izan da. E, bai, gobernuaren hausturari begiratuta, eta bai, legintzaldi honetan, e, e, upeneren desgaste politiko horretan. Eta horrek bultzatuta, ba zentsura hori gure ustez e, erantzun kizunez e, hartutako erabakia zen. SNek e, arduragabekeria ze zuen, mm, aitzakiak e, aitzaki horren helburua eta oso garbi zegoen auteskundak ditzea zen eta eta ez dakit momentu honetan nola iritsiko ginateken e, gaurko gaurko egunera, baina segurazki, segurazki nik ez dauka zalantzarik e, Nafar jendarteari trago latz asko, mm, en fin, e, eragosteko edo saiesteko aukera e, izango zela, zailtasunak zailtasun, eh? E, bueno, edo modutan, e, gero manokai aipatzen zuen bezala, zentsura mozio horri muzin egin ondoren, berak e, aukera hori planteatu zuen, eta berriro, eta berriro, ba, zinez garritasunik ez, hitzak alde batetik, ekintzak bestetik. Mm -hmm. E, bestalde aurrekontu luzatuen legealdia ere izan da Joseba hor batzuk esaten dute ezta barzinak bertute politiko zenbait badituela eta kontrara oso abila da eta kaso ez da ere bai baina koalizio gobernua apurtuetan gero erren eman du bere gobernuak legealdi osoa Bai eta nik uste dut e, bere indarrak ez dituela ez zituela neurtu ez eta nik uste dut hor estrategia arlo edo gai horretan ba, ez, ebili fine, ez zela ibili finez. Miguel Sanzek e, argi zuen kesitoen estrategia politiko hori noraitere esplikatu zuenean. Ez? Eta bartzinak ez du barneratu ba, upenek behar dituela edo behar duela pesoeren e, botoak, em, pertsonalismoaren eh, ardura, bai, edo pertsonalismoaren gauza hori, edo gai hori eh, garrantzia izan du gobernuaren porrotan, Eta hori argi dago, ez? Baina baita ere nik uste dut, em, egoera soziala eta, eta egoera politikoa ere ardura handiagoa izan duera, ez? Nik uste dut, eh, horrelako garai... Em, garai ba, bitxi honetan, ez, garai sozial konkretu baten aurrean, garai ekonomiko konkretu batean, ba, bartzinaren eskema politikoa, idei ekonomikoak eta idei sozialak ez dira honak e, egoerari aurre egiteko, ez? Eta bartzinak, zer behar du, ba, egora, bestelako egora ekonomikoa, ba, bere, bere superproiektuak aurrera mateko, bere argazki finak ateratzeko, ez? Eta hor ez dakit, e, egoera txarra denean edo kaskarra denean ere, ba hor e, animali politikoak ba, ateratzen dira, ez? Eta bartzina hortan porrota egindu, ez? Piztia politikoa. Pizti politikoa hori. Bueno, ez ez, animalia politikoa. Eta bakartzori, begiratu dira. dago. karabatua dago. Eta karabatua dago. Eta agerkarian, agerkarian eskegiko dugu. Barzina kastelenean, hain zuzen ere, esan zuen, kolizio gobernuak utxegin bazuen, izan zela, egoera, ekonomiko txarraren gatik, edo beste modu batean esan da, murrizketen gatik ez da, eta ez zina antzi daiteke honako hau murrizketen legealdia izan dela, datu bat, konparaziora. Nafarroko gobernuaren aurrekontua legealdi honetan uneko amalau murriztu dute, baina gizarte departamentuaren e aurre kontua euneko hogeita malau. Murruztu, murriztu dute, oda, bikuitza baino gehiago. E, hemen berriro sintesi ariketa, eskatuko nizueke, hau da, nola baitere, jartzea adibide bat zuentzako paradigmatikoa dena murrizketen kontu honetan, bakartxo. Ba, nik uste, legintzaldi hau e, historiara gauza askorengatik pasako dela, baina jende askorentzat e, adibidez, ospitaletako sukalde, sukalden privatizazioaren e e ideia edo adibidea e, nik uste dut paradigmatikoa dela de alde batek Katarinen, bai ez e, eta adibide mm, oso argia da iradokitzen, osea mm, islatzen duelako azken batean e, murrizketen ten politika ta eskuinaren politika nolakoa den. Bat ongi funtzionatzen duen zerbitzu publiko bat privatizatzea, enpresa, pribatu batek etekina ateratzeko. E, ze aitzaki e, euskarritasunaren aitzakiapean e, plantilla erdia baino gehiago kalera. Horrek dituen ondorioak. E, kaleratzeak, emple, e, emplegu zuntxiketa, eta herritarrei ematen zaien atentzioa okertzea. Eta zerbitzu publikoen kaltetzea. Mm uh -hmm. -huh. E, nik hori izan daitekela oso adibide bat garbia, baina asko ditugu. Nik, jarri e, gehiago favorez, bestela gaino. Adibide bat, hori, ba, nire dugu, ustez, hori da. Garbiena, edo behintzate horren ondorioak, e, beste hainbat murrizketetan e, bueno, ba, bezalakoak e, dira, ba nik uste dut jende askorentza hori izango dela irudia. Xabi, adibide paradigmatikoren bat Homen, niretzat bi ez, lehenbizi onarrizko errentaren murrizketa. Lehenengo urtean egin zen, gainera peseneko e, sailburu batek egin da, edo bultzatua ez. Zeren e, oso gogorra da, justu e, krisi momentu honetan, en gure gizartean baztertuen eta pobretuen dauden personei e, diru laguntzak murriztea hain zuzen ere aurrestearen e, e, aitzakiarekin beste gauzetan gastatzen direnean. Hori dudari gabe. Eta gero niri ere tokatzen zaidalako e, udaei e, eman zaizkien e, e, finanziazioak alde batetik e, funtsa normala, baino beste aldetik e, subentzio finalistetan hau da, ezkuntzarako, e, kulturarako, e, gazte e, ekitalditarako, doazien diru horiek, ez? Horrek murriztu ditu, adibidez, e, udalen e, potentzialidadeak e, gauza asko egiteko bere auzokien artean, eta hori oso larria iduritzen zait. <laughs> Aitzongi, Manu? Bueno, noretzago ni uste, ez, ez, ez dago esan oraindik ez, baina upen izan du bere alde gauza bat, eta izan da, 2000 ko aurrekontuak, ez? Iru aldiz, luzatu dira, eta karo, 2000 ko mabiko kontu horiek, kopurua oso goien zeukaten, dai. eta hori hori utzi dio ha, gobernuari dirua manejatzen bere kriterio ginen. Eta ni baina... ustez hori asko esplikatzen du baita ere nola Olako giroarekin le, dai, legealdia dai. bukatu da, ez? Hori aldo horretu, baina ni, ba, hori, e, xabi esan du mesela, oinarriz korrentan eretzako importantea izan da, eta gero, enplegukin harremana e, daukana baita ere, ba, ikustean hola gobernua itxidu lehioak E, bai, inbersioi eta berrikuntzarena, hori niretzako enpresentzat, nahi du esan, eski itxi du, itxi du, hartura bakia, lehioiek itxi eta enpresak abez egiten dute, bera bakarrik abersa egiten duten, ez? Niretzako hori enplegu begira izan da, desastre bat. <hazitzen> dut, e, zuretzako lanik zaiena, azkena baitzara. Adibideren bat, murrizketen adibide bereziki adirazgarriren bat, Joseba? Ez, ez dut bak, eh, adibide bat jarriko baizik eta egoera bat, ez? Eh, behar ez genituen obretan laureun milioi euro e, eh, eh, gastatu egin dituzte. Renoen abarraretoan, zirkuito losarko zen, eta bar, eta bar, eta bar, ez? Hori gertatzen zen momentuean, momentu berberan etxe kaleratzeak ematen ziren Nafarroan eta murrizketa sozialak ere ematen ziren. Ordun lehentasunaren kontuak dira ez bakarrik eh, dirua ez zegoela, ez? Uhum e, iru bloke geratzen zaizkigu eta ordu laurden bat, beraz minutu bateko erantzuna beharko genituzke. Aldela, esan nahi dute, kan hauzia eta dieten eskandaloa daukagu, e, idoia salaketak eta Nafarroaren autogobernuaren aurkako oldarraldiak. Beraz, kan hauzia dieten eskandaloa, eskandalo handia dietena, zalantza izpirik gabe, baina kaso, eskandalu are handiagoa eh, kutsa bera desagertarazi izana. Mila eta berreun milioi euroko balioa zuen tresna ekonomikoa garrantzi, tresna ekonomiko garrantzitsua ez ere zean utzi izan amanu. Horren inguruan. Bai, minutu, bat tekoa. eskatu dira zuen, ni uste errexea dela ez. E, bukatu dagun e, ikerketako batzordean, ni uste gehiengo ekin e, bakarri konklusio bat aurrera atera da, eta jarraitu behar degula begiratzen, eta iker ikerketa egiten, ez? Eta ni uste horrekin geratuko nahi zela, horrendik izartea esplikazioa bat behar du, oraindik esplikazioa ez dauka, eta hori da, izan, egin behar deguna da, torren legaldian, ez? Joseba? Ez, mm, ba, hori, Nafarroko kutsara nagertu den bezala, bere nabarrismoa ba, bigarren mailako gauza bat da, ez? Ez dutelako dudarik izan, ba, ba, Nafarroko kutsa ba, desagertarazteko, ez? Mhm. Uh hori -huh. da hori sintesirako, bai, eta eskertzen okay, da, eskertzen, okay. eh, esker. sabi. <laughs> bueno, hau zian, iretzat oso gogorreta larri izan da, dudari gabe, gelegaldi honetan, pues, gertatu den gertakari, okerrenetako bat, desagertu baita. Gaur egun ez da existitzen entitate finanziario gizakan. Bi gauzak, dietak, dietak kalkulatzen da lau milioi inguru gastatu dila dietetan e, amar urtetan. Hor, hori osolarria oso larria da, baina oso larria izan arren anekdot, anekdotikoa bakarrik ez da. Zeren, e, galdu direnak izan dira mila berreun milioi eta kan desagertu da, eta eta dena izan da eh, oso gestio txar batengatik eh, dena putzura bota da gure, eh, garena baino gehiago izan nahi eh, izateko nahi horrengatik eta horrek erakusten du handita, handi mandik eria, handita arropuzkeria izan dela eskuinaren eredu ekonomiko eta sozial urteotan Bakartxo? Bueno, ba, paradogikoa izan arren, e, barzinak bere balantze triunfalista horretan e, astu zuen, e, kanen desagertze prozesuaz ez ere esatea. Eta nik uste dut hau dela, segurazki legintzaldi honetan e, ikusi ditugun gauza guztien artean hau e, e, sabirekin ados nago, zaten duenean, bueno, dietena, e, iaia anekdotikoa da, prozesu guztia intzatartzen bat dima baina egia da, nafar jendartearen zate, gogorra izan dela, alde batetik e, neurri gogorrak, gogorrak kakotzen artean, bereiek esan da, da? hartu behar izatea e, jendarteari bizkarremanez, eta bestetik, eh? ba, alako, alako dirutsak eh, kobratu, kobratu dituzten eh, bueno, ba, pertsonak eh, egotea. Nik uste dute eh, manukera ipatzen zuen bezala ondorio batzuk eh, garbi gelditu direla, baina ikertzen eh, jarritu bardela, hori da kompromisoa, horre klabeak izan dira informazio informazioa etengabe estali nahi izatea, hor dago fundazioaren eratze prozesua, eratze prozesua ere, hor dago Nafar gobernuak, eh, Nafar gobernuak berak eta gero bereziki UPN eta baita ere PSNeko kargo politikoek eh, administrazio konseiluetan eta kontrol organoetan izandako utzikeria eta honek eh, salantzariga, e, salantzarigabe, gabe, zalantzari gabe politikoa gutxienez beharko ditu, ikusiko dugu bide bide penala edo judiziala jarrituko horrek jarrituko duen. Legealdiko beste mugarri bat Idoia Nibesen dimisioa eta salaketak edo goiko etxea auzia beste behin ere bazirudien barzina ondoratuko zela baina beste behin ere utzi zion Joseba. Bai ba, ez dakit oso serioa da horrelako eh bueno Idoia Nibesek e, eh, plazatutako eh, kritikak, ez? Eta ez dakit eh, No, larritzen gaituena da, dimisiorik ez egotea, autokritikarik ez egotea, oza, ez dakitau, kospirazio paranoiko baten erantzuna izan ote, o, otezen, ez? Baina, idoian nire hori komisio hortan e, agertutakoak edo, edo esplikatutakoak, gero denborarekin batzuk beintzat e, egia bihurtu dira, ez? Adibidez, osasunaren kontuarekin, ez? E, zera, eskuak e, burura er, eramaten, eramaten zuten batzuk, ez? Ba, horrelako akusazioak e, entzunda, baina eskenean, Ba, horrelako kontuetan, osasunako kontuetan, ba, ba egi bihurtu dira, ez? Eta ez dakit, hori hori gertatzea larria da, ez? Eta autokritikarik ez egitea edo dimisiorik ere ez egite egoteak, ba ez dakit, nire ere, ba asko pregupatzen dit, ez? Mm uh josebaka -huh. Bueno, ba, eskate, Josebak aipatzen zuen naren bidetik, ezta da? Mm, nik uste dute, idoian ibeze funtxean gauza basalatu zuen, favore tratuak, hainbat arlotan, ezta? e, nik uste momentuan espektatiba batzuk sortu zirela, eta gero pizkabat, e, bluf egin zuen e, espektatiba horrek, idoian ibezek e, berak ere, nola baita zieran iradokitakoak, ere ba, erabate muturrera eraman ez zituelako, ezta? Eta horre, bueno, faktore asko egon daitezke, baina dosu modutan aipatu zuen e, osasuna dekiko ogasunak, ogasunak izandako trataeran irregulartasunak bazteudela, aipatu zuen opuseko e, eh, opusekiko tratuan irregulartasunak egon zitezkela, eta guna guetan ikusten ari gara, zta? Langileen, eh, langileen edo langileen semialaben matrikulak nola espezietan mm -hmm. ordaindu behar ziren, deklaratu behar tributatu egin barzen, zen, zergak ordaindu behar ziren edo ez, eta hori ere, bizkanaka, ateratzen ari da, beraz nik uste dut, eh, irekizela bide bat, momentuan faktore desenteke eraginda zen zela ezin izan zen aratagoioan joan, baina nik uste horrek ere, bide horrek jarraituko duel. Manu? Bueno, nik han egon idoian nebez bere ere akusazioak egin zin, egin zi, eta kaso honetan, baina idudan esan da, ikerketa batzordea hau batez gau batez e, boskatu zala. Ez? Hemen denok ikusi genuen idoia nire da gero, ez dakitu pene noski agian presionatuta, baino ez da gertatu Nafarroko gutxarekin, Nafarroko gutxaren ikerketa batzordean aurka beti egonda, da, baino kaso horretan deno gau batez boskatu genuen baietz ikerketa batzordeari, ez? Ni uste idoia agian espektatiba batzuk sortu zituela, baino gero berak beti mantendu zun, Lehen egunen egin zu, esan zuena. Ni usteet, bereziki Partido Socialista pensatu zuen, lehen egunean hau esaten baldin badu ze esango du er, aurreago espero eh? eta hortik aurrela... aurrek auzitegietan bidea egitea es, eta horretarako biderik ez baina ni usted, duene, lehen momentutik esan zuen ez, es, ez hemen korruzia ez es dago esan zuen lehen momentutik uh -huh. hemen bakarri daudena dira bi arazo e, bakartxo esan duen bezala etika aldetik interferentziak eta ja. e, baino ez delituak, berak argita esan zuen, eta gero, bigarren lekutik esan zuen baita ere, ba, beza devoluzioekin de eta hola, ba, kristoren problema sortuta zegola eta, eta murrizketak eta hori, baita ere, harremanak izan zituela bereziki bi an ez? Horten, hori, hori berak esplikatu zuen, esan zuen oso gogor bai, baina hori, ez gehiago, ni uste detor, ez, espektatiba gehiago sortu zirela, eta bereziki PSN hor sartu zen, eta Ni uste, nastu zula dena, ez? Horat, saldu zen, eza hori Roberto Jiménez ez, O Ose ba, hola, etxamos, atera zan hortika, beraiek pentsatu zuten, ez dakitze gehiago atera, aterako zala, eta gero hori dena politikoki dena nahastu zen. Baina nina idet gogoratu hori, ikerketa bat hau bat ez atera asala, eta ni usteet, idodea nire esan zuena, gero, demostratu, Rechizela. demostratu, zen. Gero baita ere, ni usteet, batzuk pensa, agian zen zuten, delituak egon gero, ez, delituak ez. Ez. Ez, que, ez, dira delitoak egon behar. Baina oso kudeak eta, Baina, kudeak eta, eta etika aldetik, eta ben. etika aldetik, ba, jarrera bueno, batzuk e... bazken blokeari helduko diogu eta legealdi honetako ezaugarrietako bat e, izan da Nafarroaren autogobernuaren aurkako oldarraldia Madrildik etorri e, dena ailegatu dena behin eta berriz batez ere PPko gobernuaren konstituzionalean edo PPko gobernua konstituzionala aurkezturiko elegiten karietara aipagenezake horrekin lotuta ene uste makalean Volkswageneko bezaren e, auzia Xabi Bueno, orduan zertas nahi duzu errekurritutako bueno, edo besa. Vos bez que te comes. Madrid, Claro, su titular va. Paquetea, paquetea. Casetaria, casetaria ve no diren, eh. Ni tú sabes que 6. Vale, De nada batea ni Marco. que va a paisa, orduan eman behar du zu bako izan ibera. Este mutil. Va a ser mutil. Nico, usted oroar oso ongi etorri zaiola e, UPN-eri adibidez e, parlamentuak bere e, kontrako bozkarekin onartutako lege batzuek lege batzuk errekurritu izana, Espainiako gobernuak errekurritu izana. Et alde batetik salbatu du bere nolabait Nafarroko defensaren irudia, baina beste aldetik xalotu du, eh, gertatzen zena, hain zuzen ere haiek ez zutelako aplikatu nahi bere kontrako bozarekin onartuak izan zirelako. Orduan, pues horrek nola baiteko upeneren hipokrisia e, nafarrakoren defensan e, iragartzen du. Eta gero bezari dagokionean nire ustez oso gauza larria da, ze momentu batean, hau da, haiek e, defendatzen duten nafarraren izera paktista horre hori e, zalantzan paratzen baitzuen. Hau da, benetan Nafarroa eta estatuaren arteko paktua batean oinarritzen bada Nafarroaren identitate politikoa, orduan zergatik e, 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 Espainiako gobernuak momentu batean inposatzen du bere, e, sistema, bere zerga sistema eta gainera bezari dago kionean bueno, pues horre, sepulako kontra ikia sorra. Oso arri ustendu guztia. Oso hendi eh? eh, labur bildu duzu. Makartxo. Bueno, oi... balen <laughs> ma <carcho. risas> <Bueno>, que sabik <laughs> utzitako tokian. Ez, nik dute alde batetik UPNek eta PPek elkarrekin egin duten bide horretan molestagarriak izan zaizkien legeak e, atzera botatzeko, bueno, elkarlan horrek, e, ez dakita, mairu edo amalau e, e, elegiteren emaitza utzi duela, da? Eta egun hauetan jakin dugunez, eta alba, alba Andreak esan duenez, agian ez da legintzaldi honetako elegite segida hori hemen amaitzen, e, biktima polizialen e, legea ere hor kolokan egon daitekelako ez? E, nik uste zabik eman duen ideia bat importantea dela. Eta da, e, foru obekuntza, e, Nafarroko autogobernua, e, UPN exaldu nahi duen bezala, alderikotasunean eta paktuan oinarritzen den sistema hori, e, bazkanean falazia bat dela, agerian gelditu dela. Eta Nafarroak ere daukan, erabakitze gaitasun mugatua ere, erabat kolokan gelditu dela. Manu, Ba, nik gogoratuko nuena da autogobernoa ez da la politikoaren diskusioi bat, bakarra autogobernoa gauza oso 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 importantea, ez dakizken fina autogobernokin badezu zure jendearen problemak aurre eginez eta niretzak hori da importantena eta ezin deguna astu. Eta hortik aurrera ba, ikusten dana badu, Madridetik presioa dagola autogobernu hori murrizteko. Hori argi eta garbi dago. Eta mendik aurrera ez dakigu Madriden gobernu berriakin zebertatuko da. Hori aurrera, bani guztet, guretzako gutxienez, lehentasuna dela autogobernuaren borroka horretan egotea eta Nafarroren autogobernua mantentzea edo hobetzea posible baldin bada eta arlo horretan, legislazioi basika konzeptu hori, eta gero Tribunal konstituzionalekin lotuta, ba oso oso importantea da, ez? Eta horretan lan egin behar da. Joseba? bai gauza bitzi bat e, gertatu da, ez? E, PPk e, lau parlamentariekin iaian nafarroa gobernatu izan du. E, Tribunal Konstituzionala erabiliz. Hmm? Ordun ez dakit non non geratzen da ere ba boteren berizketa idei idei polit eta oinarrizko hori, ez? E, elegite guzti horiek gainera edo geienetan lege, lege oso garrantzitsuen kontra izan dira, ez? lege sozialen kontra, ebidez, etxe kaleratzen legea e, usteltzeko, e, e, biktima polizialen legearen kontra, zera, adibideak asko dira, ez? Baina, hor ere, pepek e, oposizioaren oposizioa bilakatu izan da lagurte hobetan, ez? Ordon, hor, or, ba, egora, bitxibat, e, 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 egonda, hori, dena den, tribunal konstituzionala erabiliz. Hori da niretzako ere, ba, ez dakit, interesgarriena eta larriena, ez? Hum. Aitzongi, ba, denbora pixka bat gordena izan dut azken agurrerako izan ere aipatu du, behin eta berriz legealdiko azken solasaldia dela gaurkoa, eta Euskal Herria irratiko langile guzion izenean eskertu nahi dizuegu. Batetik itorre, etorri izana, badakigu galtza bete lan zabiltzatela, eta gaina ordu honetan askotan jarraian egokitzen zen batzorde garrantzitsuren bat, eta ibilizarete bazteit, biribilguneetan derrapatzen, gero gara izigitxi alizateko, baina eskertu nahi dizuet ez bakarrik etorri izana, horretaz gain, e, eskertu nahi dizuet egon den giroa. Iruitzen baitzait, entzule askorentzat e, itxaropen iturri ere izan dela, iruditzen zaitu oso modu zibilizatuan, aritu zaretela, bueno, ez da bai dan, akaso gutxi egi, igual ez da bai da gehiago ere egin, no, adose, diegon gara baitetan, gutxienez e, entzuleak eta irabazteko, bak, ikusgarritasuna garrantzitsua dela horrelako, eta baina txantxak alde bat erautzita, iruditzen zaitu askorentzat e, itxaropen txoa ere izan dela. eta horren lekuko, edo horren isla izan daiteke, jarraian entzule, jaunan dere maiteok gure redakzioan, amaiketakoa eginen dugula, Beraz, biltegiko hitzarmenaren mm, ondotik, patata tortillaren hitzarmena izanen dugu gaur oh, edo pastena, gai <laughs> azpikoarena, bueno, bakoitza berea ekarri de dut, denetari pixka daukago zinez eta bihotzez mila esker, guzi hoi. Ba eh, ez